ekin. Egunon familia eta udaleku zaleok. Egunon diogu, atzo ere ez genulako eukiaztirik Arantzaineus lagatzeko. Eta aurreko egunekoa ere nekez, arazo teknologikoak izan bai ditugu. Hori dela eta, gaur ikusiko egun Arantzainusa aurreko eguneko irudiekin osatua dago. Beste egunean, gazteak herri-kiroletan jokatzeko aukera izan zuten. Egin dezagun zuzeneko konexioa Igorrekin frontoian. Egin dezagunez, ikus dezagun, egindako zuzeneko konexioa Igorrekin frontoian. Igor, entzuten diazu? Kaixo arratsaldeon, hemen gaude herri-kiroletako txapelketan, eta hemen ikustezu bezalaban, sokako saltotan ibiltzea tokat izaten. Bega! Listo! Oso humore honak, pikiak, elkarren artean, baina beti ere, euskara ziteken, hori astua. Esmatu, a ber, zeinak uste duzu irabazteko duela? Ez zitzailan taldean ez. Zemo, zizero! Ondo! Gaztoetako gazteak kristalitarra dauke! Asteazkenean berriz, bizita berezi eduki genuen. Bidartzaneko Joni, Imanol eta Carlos gure artean izan ziren, eta sekulako kontzertazoa eskaini ziguten. Ikusi nahi dituzue irudiak? Eta horretik nola ez, beraiei egindako elkarrizketa eta beraiek botatako erronka. Egingo dugu orain, Arantzako terrazarekin, izan hor zaude? Haupa, Koldo bai hemenago. Ikuste dut oso ondo inguratuta zauzela, Bidartzanekoekin. Hori da, Bidartzan taldeko kideekin hau hemen. Eta, bueno, gaur etorri dira gazte honetara kontzertutze bat egitera gazteekin. Eta, bueno, nire galdera da, ze kanta edo eskainiko dizkigu, Galdera hona. Kantu batzu preparatuta genitu, baina ikusita ze giro da hon eta ze kontzertu klase egiteko aukera dukagun hemen, joko ditugu, nik uste denetik, disko berriko kantua noski, baina baita ere, gure inbidea sortu dugu beste modu kantuak. Ez geha, oso improvisaziorako, hortarako gaitasun handia behar da, eta imano da nire entzat, ez niko baldarra Carlos gehan bai. Gurea, oso segurola geha, gure kantuak. Oso ondo. Eta, bueno, zuen azkenengo dizka, 77 izena deko, eta zer ba, izen hori? Bueno, nik uste izen buruak izaten duen bezala, garai bati buruz ari gara kantuan, transizioa delako garaia, 1997an oso garai bizia izan zen, eta garai bizia eta urtez aparte ere interesgarria, uste dute osagarri asko daudela gaur egun kontuan izan beharko genituzkenak, eta orduan pixka bat atzera begirako bat egiten dugu eta horreko oroitzapen batzuk ekarri eta horren inguruko erreflexio batzuk. Bueno, eta dakizuel lez, hemen talde diferente bideoklipak egiten ditugu, eta pasadan astean Jon Basagurenek erronka bat bota zigun, eta bera abesti bat bideoklipa gaur sontze bertan egiten. Zuek hurrengo txandako abestiren bat proposatzeko badeko zuen? Zena, Carlos,
nago eta gara. Bitxitzen dut, baina botako. Zenbakiak kantua. 77 diskoan. Zenbakiak. Oso ondo. Zenbakiak kantua urrengo txandeako. Ondo, paso emango jo kontzertua, ezta? Hori da. Guazen. Zen hori, Guleno beste talde batean jose denun, Deabroak Teilatuetan taldean. Eta gero bidertzean jarri genuen martxan, baina ez genekien zein jarri eta lagun batek proposatu zigun abesti hori jantzea, ze, izan Deabroak Teilatuetan talderen proposamen paraleloa edo, denbora librea genuenean jotze genituen bidertzen ego kantuak. Abestiak bazter batean genituen abesti hauek bidertzean, horregatik. Ondo. Txein honen, hau lehenengo zion, eta gero hangua. Beste gabe, eta eguraldiak laguntzen ez duenez, hemen ematen dugu bukatutzat gaurko Arantza Newsa. Ia bihar aukera dekogun ostiralekoa igotzeko. Ondo izan, musuak etxean eta gaizto izan.